Biharko manifestazioaren harira, elkarretaratzea egin dute gaur Donostiako bulebarreko askegunean. Gaurkoan ere, jende andana bildu da auzipetuei babesa eman eta eskubide zibil eta politikoen kontrako erasoak salatzeko. Bertan izan dira besteak beste sortuko ordezkariak ere. Gaur honea hurbildu garela aske egunera helburu zehatz batekin, nola ez, elkartasuna adieraztea gorenak, auzetegi gorenak zigortutako zortzi euskal gazteei, gure ustez bagaudelako berriro izugarrizko jite politikoa daukan zigor baten aurrean, eta hori beti salagarria izan bada ere momentu politiko honetan, bake prozesu bat, normalizazio prozesu bat martxan dagoen momentu honetan, irutzen zaigu are salagarriagoa dela eta horren lekukotasuna eman behar dela hemen askegunean bertan gazteekin egonda. Era berean, Barrenak salatu nahi izan du, epaia gazteek inkomunikatuta egon ziren egunetan emandako adierazpenetan oinarrituta dagoela. Azpimarratu, oinarritu egiten dela, bost egunetan zehar inkomunikatuta gazte horiek emandako deklarazioetan, eta guretzako hori ere oso esanguratsua da. Berriro ere jarri egiten du mahai gainean ze zirkustantzietan, ze baliabiderekin egiten dira horrelako epaiak Madrileko epaitegietan euskal gazteen kontra eta independentisten kontra. Bestalde, gazteak askegunean ematen ari diren lezioa azpimarratu nahi izan du sortuko ordezkariak eta eredugarritzat jo du aste honetako gertakarien aurrean hauek izan duten erantzuna. Horrez gain, salbuespen legediarekin amaitzeko eta eraso politikoak bertan bera uzteko eskatu dio Espainiako estatuari. Epaiketa politikoak eta eraso politikoak prozesoren kontra bertan bera utzi egin behar dituela. Garaia da hori egiteko eta bake prozesuak eskertuko du horrelako posizioa Espainiako gobernuaren aldetik benetan aurrera egin ahal izateko. Astelehenean auzitegi gorenak Donostiako 8 gazte auzipetuei zigorra berretsi zienetik martxan da askegunea bulebarrean. Gazte zigortuei babesa eman eta elkartasuna erakusteko zabaldu zuten gunea. Mota guztietako ekimenak antolatu dituzte bertan. Hitzaldiak, tailerrak, asanbladak, kontzertuak, bertsosaioak, herriaren babesa sentitu dute gazte zigortuek. Gure etxeetan ero gure bizimodu normalarekin jarraitu beharrean eta bakoitzak buruan bere agonia partikular honekin egon beharrean, ez? Itxaroan babes guzti hau atzean edukitzea, indarrak ematen ditu eta aurrera emate egiteko gogoak, ez? Amaitzeko, gertakari hauek guztiak salatu eta giza eskubide zibil eta politikoen aldeko aldarrikapena egiteko, bihar Donostian egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egin diete herritarrei. Deia luzatu nahiko genioke hiritargoari orokorrean askegunera hurbiltzeko, etortzeko, konpartitzeko gazteekin beraien elkartasuna eta momentu batzuk ikusi dezaten benetan konpromiso eta heldutasun hori zertan mamitzen den, eta nola ez, deia egin nahiko genuke bihar hemen Donostian atxaldeko bostetan izango den manifestazioan parte hartzeko. Espero dugu mobilizazio hau momentu kulminantea edo izan daitekela, ez? Aste guztian zehar egindako lanketaren ondorioz, kaitzen gertakaria, espero dugu Euskal Herritik jendea gerturatzea eta erantzun potente bat eman ahal izatea.